here without you. I am the mountain, I am the sea. You can take that away. I am the Izena jartzera disposizio nahi, azken batean induten lanak izateelako pixkat ere ametxekin harremantutakoak, nire toki idealak edo momentu gustokoenak edo pixkat nire momentu gustokoenekin edo harremandu dutenak. Orduan horregatik pixkat kuadrotan saiatu nahi ziten nire ametxen kolas bat kuadro bakoitzean. Orduan badidez baten bat, silla batena gero lorontzatekin oidan ere etxeko toki bat, momentu osoa pasatuten nire infantzia eta igorrotatu duten, edo beste batian badozte irudi ezberdinak, ondartza batena, gero pertsonak sartzen dira azkenean nire rekuerdotatik anindako rekopilazioan nire momentu zoriontsunak. But if you don't like, you can understand that I won't leave you heaven's there. If you find out that you're all. Eta gero, azkenean, nik indut pixkan nire batikan, ze gogoanaka nire lan bat iteko, pixkan benetan nire izatean nire barrutik aldatzea, eta jendeak fijatu berzuna, ez dakatola zaberezirik, pixkat ikusiko adua eta ber noa eramaten dion, eta metxen batean eramaten dion, eduzion eramaten, baina beste gabe oso ikusi eta disfrutatzeko lanak dira. Ez dakate beste munduko ez ere. Ez dakita behitu eta haber non baita amaten sensazio hori. Ez du nahi izan ez da izan da gehien nik adirazteko beharroinak ala, eta adiraztu dut, guztua gatuen adiraztu dutenakin, eta norbait iristen baldin bai hori ondo, bai iristen bueno, ni behintzat. The sea, you can take that away.